Zientziako laugarren gaiko ariketa ebatzia. Lehenengo ariketan, presio bat kalkulatu behar dugu, 70 kilogramoko masa duen pertsona batena, eta 200 zentimetro kuadroko zapatak dituen. Bai, hori da, zapaten azalera. Ordu. Lehenik eta behin, pixua kalkulatu behar dugu. Eta pixua izango da, masa, 70 kilogramo, bider, 9,8 metro segundo berri. Beraz, pixua, gizon honen pixua, 686 newtonekoa da. Presioa kalkulatzeko, indarra, zati, kontaktuan dagoen azalera egin behar dugu. Azalera kalkulatzeko, kontuan izan, lehenik eta behin, 200 zentimetro kuadro horiek, metro kuadrotara pasara dela. Gogoratu, berbikoak direnean unitateak, batetik bestera pasatzeko, bidereun egin behar dela. Horregatik, zentimetro. Hemen edukiko nuke desimetro kuadro, eta horrela, metro kuadro. Esan bezala, indarra, 686 newtonekoa da, eta azalera, bi zapata dituenez, bider bi, zapata bakoitzaren azaleragatik biderkatuta. Maitza, hementxe dagoena. Hau da, gizon horrek lurrean egiten duen presioa. Garren ariketan, xiringa bat, 7,5 newtoneko presioa egiten duena. Bai? Azalera hemen ez da agertzen, baina berez 0,6 zentimetro kuadrokoa da. Eta hau ere gaizki da, ez da presioa indarra baizik. Bai? Duan, indarra jakin da, presioa ezagutu behar dugu. Datuak ordezkatuz, kontuan izan da, datu honen balioa aldatu egin behar dela metro kuadrotan ipintzeko. Indarra, 7,5 newton. Hemen esaten digutena. Azalera. Zentimetro kuadrotan esan digutena, eta metro kuadrotara pasata, hau izango litzatekeena. Zatiketara eginez, emaitza paskaletan ateratzen zego. Justo ariketa honetan eskatzen digute, emaitza hau beste presio unitate batzutan ere ematea. Balioak kontuan hartuta, biderketa egiten da iruko erregala bat izango litzatekeena, eta listo. Oraingoan, presioa ezagutzen dugu. Bai, hiltze bat sartzeko egiten den presioa, hau da. Eta indarra da ezagutu behar duguna. Balioak dagokion unitetan jarrita, adibidez, azalera hau milimetro kuadrotan dagoena, metro kuadrotara pasa, bai? Eta formula honetan, balioak horrezkatu dugu, presioa enuntziatuan eman digute. Hau da. Azalera, hau zi. Indarra kalkulatu behar dugu, orduan hori egiteko, hau, balio hau, alde honetan, biderkatzen ipini, eta zuzenean indarra kalkulatuko dugu. Horrengoan, azalera bat kalkulatu behar dugu. Eta, elefante baten masa ezagutzen dugu, eta baita, ze presio egiten dugun. Ezaguna, M, ezaguna, P, ezaguna, S, azalera. Lehenik eta behin, elefantearen pixua kalkulatu behar dugu, ze hori izango da, lurrari eragiten dion indarra, pixua. 5.000 kilogramo, masa, bider, grabitatearen azelerazio. Elefanteak lurrean egiten duen indarra, bere pixua, hau da. Orain, formulan, presioa ezagutzen dugu, hau indarra, masatik abiatuta kalkulatea berri daukaguna, eta hau da, ezagutzen ez duguna. Beraz, S hau alde honetara biderkatzen, eta presioa, beste aldera, zatitzen.
azken finean. Azalera zein izango da? 9.900 Newton, zati, presioa. Beraz, azalera, hor ateratzen den hori.